Esan ohi dute, erorik nekazari batzuek aintzineko egunetan hizketan sekitela txakur, katu, azeri, otso, ardi eta ipuinetan ateratzen diren abere naiz hegaztiak. Baina gutxi dira aineroak. Laster igarriko diote adartxoetan dagoela fruta eta honi oratu behar zaiola adartxoa baztertuta. Azkenerantz dauden ipuin iz neurtuko edo bertsodunak ez dira nireak eta bai nire osabak zerbait ezagunari hartuak. Aditu diot ondo dakien bati, ipuin hauek izango direla guztiz onak ahaztarazteko, nekazarien etxeetatik ipuin oker eta satarrak. Nola sagar ederrak eta diru berdinean saltzen daudenean, baztertu eta saldu ezin da gelditzen diren sagar min eta motelak. Nork txori gerezi txatarrari begiratzen diote dauzkanean esku batera gerezian poilak? Deritzat ez dela ahazteko kontua euskararen edertasuna abere ganadu eta hegaztien izenetan. Ez dira naski izen huts nolanaiko eta nahiaz beste gabe asmatuak erdaldunik gehien gizakoak. Goazen ikustera zer esan nahi duden izen bakoitzak izildu daitezen euskarari gaizki begiratzen diotenak eta erdaratuko ditut. Azeria, raposo, aire pestífero o maligno, sugea, culebra, sin fuego o el frío. Zein ederki esan zen frigidus, latet, anguis, inerva, muskerra, lagarto, el esquivo de musu okerra, ochoa, lobo, el de los altos o montañés, archa, oso, el de mucha o gran garra, catamocha, tigre basto, gato serio o respetable, sacurra, perro grande, de fuerte ladrido, chacurra, perro menor, ladradorcillo.